Barakaldo etxebizitza eremu tentsionatutzat jotzen den bitartean, egunero murrizten da etxebizitza duin bat eskuratzeko aukera. Barakaldoko gobernu taldea espekulazioarekin elkarlanean ari da. Inbertsion funts bati bekondoan 639 minipisu garatzeko eta dinamitan Gurutzeta auzoan 150 etxebizitza kudeatzeko aukera ematen baitio. 7.600 famili inguru eskatu dute etxebizitza arrazoizko prezioan eskuratzea Barakaldon. Herriko batez besteko alokairua 900 eurokoa da, eta logela batena 425 eurokoa hilean. Hainbat familia barakaldarrek hipoteken, pisuen alokairuen eta hainbat pertsona bizi diren gelen ordainketari aurre egiteko gizarte zerbitzuetan adierazitako zailtasunen ondorioz murrizketak eta etxegabetzeak areagotu egin dira. Etxegabetasun egoerak handituz eta bitartean udal korporazio horiek guztiak ikunsezin bihurtu nahi ditu.